Bideo honetan jarraituko dugu lehenengo mailako ekuazioak ebazten. Izendatzaileak duten lehenengo mailako ekuazioak. Baina bigarren metodoa erabiliko dugu. Bigarren metodoa deitzen da izendatzaile komuna lortu. Ekuazioa da aurrekoa bezala. 5 isa zati 6 ken 1 berdin isa zati 3 ken 3 zati 4. Horrela egingo dugu. Lehenengo eta behin izendatzaile komuna lortuko dugu izendatzaileen MKT kalkulatuz. 6, 3 eta 4 MKT 12. Eta zer egingo dugu? Ekuazioaren atal guztietan izendatzaile berdina lortu. Hemen 12 eta 12. Hemen izendatzaile MKT. Gero noski, zenbakitzailea ere aldatzen da. Nola aldatzen da? Betiko zatikiak aldatzen diren moduan, modu berdinean. Nola egingo du? 12 zati 6, 2 bider 5x. Gogoratu, 12 zati 6, 2 bider 5x, 2 bider 5x, minus, minus. 12 zati 1, gogoratu hemen izendatzailea da 1, bider 1, 12 bider 1, berdin. Hemen gauza bera, 12 jarriko dugu izendatzailean, 12 zati 3, 4 bider x, 4x, minus, minus. 12 zati 4, 3 bider 3. Orain biderketa hauek egiten ditugu eta horrela gelditzen da. 2 bider 5x 10x, minus 12 bider 1 12, zati 12, berdin, 4x, ken 3 bider 3 bederatzi, zati 12. Eta orain, hau da, egin duguna, izendatzaile guztiak berdina bihurtuko ditugu, 12 eta 12, zenbakitzaileak ondo aldatuz, hemen ikusi dugunez, eta kontuak egin ondoren izendatzaile berdinak ezabatzen dira. Hau da, hau egin ondoren ikusten ditugu ekuazioaren bi atalak izendatzaile berdina daude. Orduan izendatzaile horiek kentzen dira, bai? 12 eta 12 kentzen dira eta ekuazio horrela gelditzen zaigu. 10 isa ken 12 berdin 4 isa ken bederatzi. Eta aurrengo pausua izango da aurrekoa ekuazioak ebatzi ditugun moduan, isa dutenak alde batera pasatuko dugu, eta isa ez dutenak beste aldera pasatuko dugu, zeinuz aldatuz. Hau da, 10 isa berdin gelditzen da, leku berdinean, 4 isa dago positiboa, beste aldera pasatzen da negatiboa, minus 4 isa, berdin, minus bederatzi, berdin gelditzen da, minus bederatzi, leku berdinak gelditzen delako, eta minus 12 dago negatiboa, beste aldera pasatzerakoan, plus 12 gelditzen da. Orain, antzeko monomioak batzen ditugu. 10 isa ken 4 isa, 6 isa, berdin, minus bederatzi, gehi 12, 3. Orduan, x-ari biderkatzen diona, ekuazioaren beste aldera pasatzen da, zatiketa egiten. 6 biderkatzen ari da, beste aldera pasatzen da, zatiketa egiten. Isa berdin, 3 zati 6. Eta bukatzeko, emaitza sinplikatzen dugu al balin bada. Kasu honetan, 3 6-ren, sinplikatu daiteke bi gauzak zati 3. 3 zati 3 bat, 6 zati 3 bi. Erantzuna, isa berdin, bat zati 2. Agur.